Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, oraintxe gure kristalaren bestaldean ikasle mordoa dauzkagu. Igual sartu nahi duzu sartu? Ez dute nahi sartu? Irakaslek diote ez igual gehiagitxo dela. Ba, hemen txigabiltza zuzenean, ez dakit, hauek txotxongiloak ikustera joan gote diren, edo zertara, baina... Ba, ora, geratu dira, kristalaren bestaletik begira, pentsatuz, jende hau irratia egiten ari da. Jakingo dute gazte hauek, ume hauek irratia zer den? Auskalo zesia pentsatzen. Ja, ze pentsatuko zuten? Bueno, bai, pentsatuko dute youtuberra garela edo eduki sortzaiez. Gertu hortik. Irratia 2.0 ezagutuko dute behintzat. Bueno, ba, horrelako gauzak gertatzen zaizkigu hasi bezain pronto, eta, ba zer esango dizuegu, ba, horrela hasteak plazerra sortzen duela. Egunon, entzuleok, internet erabiltzaile guztioi ere, egunon, gaur interneteko zentsuraren aurkako mundu eguna da. Hemen batzuk agian izan gara, honen biktima. Bai, Euskaldunok beti borrakatu behar izan dugu gure espazioa bertan. Hala ere, badirudi geroz eta erabiltzaile eta sortzaile gehiago dela euskeraz. Bai, eta horretarako interneten zentsura indarran jarri diren momentu batzuk nahi ditu ekarri gogora. Azken hilabeteetan jakina dugu Amerikako estatu batuetan egoera aldatzen ari dela. Metako sortzaile den Mark Zuckerbergek kolektibo minoritarioak bebesteari utzi dio. Gay, lesbian, transexual edo bestelako hitzen erabilerak algoritmoan gutxiago agertzea egiten omen dute. Eta orain gaixotasun mentalki sartzen ditu horrelako hitzak. Hori ez bada zentsura, ez dakit zer esan daiteken. Ezaguna da, 1996tik aurrera, Txinan ere hainbat lege eta araudi sortu zirela zentsura ahalbidetzeko. Hitz klabeak zentsuratu eta IP helbideak blokeatzen dituzte. 30.000 pertsona inguru interneteko brigadak ere badaude, ageri den kontenidua zentsuratzeko. 说的话你从来都不想听，却又滔滔不绝出征反击，不明白到底入了你哪里，总觉得世界与你为敌。 Eire arro ze ondo sonatzen duen abestionek. Bueno, ba, abesti hau zentsuratua izan da Txinako gobernugatikan, eta ezin daiteke inun bilatu YouTubeen bakarrikan. Eta bueno, hori kanta xelebra jarri dugu. Beraz, zentsuraren aurka ari gara oraintxe. Bai. Ze gauzak, Bai, bueno. Bestalde, euskal sortzaile askok salatu dute euskaraz edukia egiteagatik algoritmoak bizkarra mandiara. TikTok omen da gehien gertatzen den plataforma. Bai, eta askotan badago interneten egiten dugun beste zentsura bat. Autozentsura, euskaraz jarraitzaile edota fama izango ez duzulakoan, beste hizkuntza nagusiago, zapaltzaileago batera jotzea. Bai, eta etengabe gertatzen da hori, eta badirudi autogisa hartzen dela. Izatez, inork ez balu sareetan euskaraz egingo, eta autozentsura burutuko bagenu, ez ginateke sareetan existituko. Ustu zutenek baitu medioetan, larri dabiltzan nahi behar duten esanez, horra errudunak esan zenbat garezuk kabizanen. Tira, efemeride batzuk ere epatu beharko ditugu. Gaurko egunez, hiltzen Tolosan Jose Maria Agirre gaina, koitizenez Xavier Lizardi, euskal idazle eta lorkaria, 1993an. Tolosan hil, baina Zarautzen jaioa, euskaltzaleak elkartea sortzen lagundu zuen eta bere garaiko ekintza kultural eta politikoetan hartu zuen parte. Gipuzkoa buru batzarreko kide eta buruzagi izatera iritsi zen. Esteban Urkiega Lauaxeta eta Nikolas Ormaetxea Orixerekin batera, bere aroko olerkari onenetakoa dela esaten da. Estilo originala zuen olerki eta prosarako. Idazleen gai nagusietako batzuk heriotza, natura, aberria, euskara eta kristautasuna dira. Euskal sortzaileen erreferente izan da geroztik. Mikel Laboak abesti bat sortu zuen, Bernardo Atxaganen Lizardiren omenez idatzitako olerki baten hitzetan oinarrituta. Lizardi
Rimbo etorri du, kitaz galdezka eta gu, ere ire zain geundela esan zioagu, ezin zela aspaldia saldu etxetik, eta gelatzean eseri gaitu denok. Aizue, hau entzulekin konparitu behar dugu, Nik lehenengo bi interbaloiek entzun da, batean Bizkaia maite etorri zaitu, gure, bida, Lizardi, Rimbo etorri du. Gero aldatzen da segituan, baina hori karri dit. Aizue, idazle batetik, bestera, gaurko egunez jaio zen 1922an Jean-Louis Le Bris de Kerouac. Zizenez, Jacques Kerouac idazle eta poeta estatu batuarra. Bit belaunaldiaren parte izan zen, eta 20. mendean estatu batuetan izan zen egilerik garrantzitsuenetakotzat hartzen da. Bidaiak, askatasuna, maitasuna, bakardadea eta kontrakultura dira bere gai nagusinetakoak besteak beste. Estilo aske eta improvisatua zuen, gordina. Bere obra nagusiak On the Road, Big Sur eta Tristeza dira, besteak beste. Artista eta idazle askoren inspirazio izan da, ala nola Bob Dylan eta Tom Waitsena. Kasiro batetik ikusita urdela, Nines Jaqueroak viendo patos aplastados en tu ciudad, exiliarme a Portugal, ateran azatera, ataskopikan, materas arte. Jack Kerouacen beste influentzia handietako bat ere gaurko egunez hiltzen. Charlie Parker saxofoi jotzaia, jaseko historiako pertsonaia influentenetarikoa, eragin handienetakoa izan duena, eta bebop estiloan nabarmenetarikoa izan dena. Bizitza gogorra izan zuen, heroinara adiktua izanik, 34 urterekin hil zen, baina utzitako altxorrak gaur egun ere izugarrizko garrantzia dute. Bere improvisazio azkar eta harmonikoak ezagunak ziren, estruktura erritmiko berriak sortuz. Gaur egungo artista askoren influentzia ere bada. Eta azkenik, bertako efemeride bat. Orain dela 29 urte Natori ezezko borobila eman zion Hego Euskal Herriak. Ezezko bozkatu zuen 40,9%, baiezkoa 21,5%, eta 24,4% abstentzioa izan zen. Kanpaina izugarri baten une gorena izan zen erreferenduma irabaztea, mobilizazio ugari burutu ziren hiriburuetan zehar, emaitza lortu arte. Ezezkoak irabazi zuen Katalunian eta Kanariar uhartetan ere. Espainia mailan emaitza 46,85%, baietz eta 43,15% ezetz bozkatu zuen. Gaur egun bozkatuz gero, zein emaitza izango genituzke. Si alguna vez se te ha ocurrido cállate aquí, que marcha mal. Si lo piensas cuando corrías. Tira, gaurko emaitza zein izango litzateken ez dakigu, edo espekulazioetan eror gintezke, baina aizue, 10:00 dira, eta gaurko saio ere abiatu beharko dugu. Saiatuko gara, geu ere poesia eta musika bat nolabait gaurko irratsaioari sartzen, eta ahal bada autozentsurarik ez egiten. Bai, gainera gaur hemen izango dugu Josune Belez de Mendizabal, relaxari eta osasun gai inguruan hitz egiten. Gartxotun zain letona izango du Doinuetatik haratagoko tartarekin. Eta aurreratu dugu Pegilekuna lankidearekin, Idoia Surmendi datorrela gurera. Irratsaioko artistarik kutxunenetarikoa dugu. Gaur bere azkenengo diskoa aurkezten izango da, eta noski, arekin beti bestelako hausnarketak egiteko aukera ere izaten da. Gogotsu gaude. Bai, eta poesia, musika eta denetarik izango genuela esan dizugu. Entzuleok, pres bazarete, Pablo, Eire, asteko moduan gara, gaur martxoaren 12 da, eta asteazkena da ongietu herri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete, eta ez dut esan, baina bai esan dut asteazkena da. Zuekin Jaun Andreok, Pablo Zurutuza irastortza, egunon? Egunon. Zuekin Eire Maia Manterola, egunon? Egunon. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 7:39 du, goizak 10 eta 16 minutu, gure txatean diote 3 bikaina daukagula dantzan, martxoak 12 ditu gaur, 3 biderriru 9,
gehi urrengo 2 orduetan bat egingo badugu beste 3, 12, gaur martxoak 12 ditu, dena lerrokatuta daukagu. Ongi etorri entzuleok gure zenbaki saltxak alde batera utzita. Gaur bigarren kafea osatzeko moduan gara urrengo 2 orduetan, hemen zuekin bat egiteko asmotan, bai, naiz irratian. Ongi etorri! I'd like to see you, thought I'd let you know. I wanna be with you every day. 'Cause I got a feeling it's beginning to grow. There's only one thing I can say. I'm ready to love you. I'm ready to hold you. Nik abiatuko dut maite dut, edo maite dut eza, maite ditut, o maite nituen MTV Unplugged hauek. Artistek euren estetika musikalari buelta bat eman, eta formato akustiko, unplugged, sasi unplugged, ze batzuetan zeuden entxufatzen ziren instrumentuak, teklatuetan gogoran dut Hammond eta Burlitzer sonidoak eta hauek entxufeat behar dute, organo elektroakustiko modukoak dira, mikrofonak badaude, dena dago elektrifikatzen da azkenean, baina nolabait beste kolore batzutara. Eta da zerbait, nolabait, modaz pasazena, Euskal Herrian ere, esango nuke Kenzazpik egin zuela Victoria Eugenia Antzokian okerezpa naizez, bere formato akustikoa, sonido baitatik oso gertu, sonidazoa dauka diskorrek, zen taldeak ere egin zuen, esango nuke Hendrik Roeberrekin elkarlan hartan dagoela formato akustikoan egindako diskoa, baina azken urtetan horrelako disko akustikoak ez dira asko egin, ez? Gaur egun badakizu Euskal Herrian zein den gelditzen den formatu bakarra, horrela, bigarren kafea. Ja, gaur denak akustikora eramango ditugu, gaur idoi eramango dugu akustikora, baina guri brometan esaten digute Euskal Tiny Desk, eta, agian bai. Arrotekoa. Bai. Eta gogoratu dut disko hau, Bryan Adamsen beste abesti batekin nire maite duta kontatu nahi dizu dalako, baina beranduago izango da. Beraz gaur bi maite dut dozket. Pablo Zurutuza, zure maite duta zein da? Nire maite duta da, bigarren kafean lan egiteak, noizan behin dakarzkien kontu bereziak. Atzo hemen etxaldean lanean geunden, eta Goiuri eta Julen altxatu ziren zakitzeren bila joateko, eta inigo esan ziren, Pablo, segi laguntzera jekun. Ados, pentsatzen, kamararen bat, edo mikrofonaren baten bila jongo gara, eta Tolosan barrena eraman ninduten, eta nik etnekin norak indoa zen, eta, barkatu, nora goaz. Ez inigoren gauza bat hartu behar dugu eta eraman, zer hartu behar dugu? Helikoi bat. Eta hor, ikusi nuen nire burua, nire kasuan helikoi baten soportea neraman, Julenek helikoia, eta Goiuri gure nagusi. Goiuri zuzendaritza. Ekuazioa gidatzen zuen. Bai. Azalpen badauka honek, inoteriak pasaberritan dira. Eta jakingo du, ez da egit badakizuen, zestu gontaz gehiagi itzein, Goiurik igual aipamenen bat egin du, berritasun saiak Tolosan garatu zuela proiektu bat emakumezko txaranga bat osatzeko, arrakastaz gertatu dena gainera, eta eman duena espazioa txarangak, oso espazio maskulinoak diren txaranga horietan, euren burua inoiz sentituko eluketen emakume askok, lehen aldiz txaranga batean parte hartzeko, eta horrek suposatu du, azken hilabeteetan instrumentuarekin
garapen bat egitea, pieza batzuk ez repertorio osoa, oso handia delako, ikastea eta bar, txarangak oso txukun sonatzen zuen, ze badakit, beti horrelakoetan erresistentziak sortzen direla, zergatik izango da, eta eske ez dute ondo sonatzen, eta horrelako gauzak, eta orduan, nahita, bes pixkat ematearen, baina baita pixkat iritzia ukitzeko, ez, gero, listomariren batek esaten badu zerbait, esateko barkatu, ez da egiten zuntzen ditu, baina nik bai, eta hau. Eta txarangak ikaragarri ondo sonatu zuen, eta txaranga eta proiektu hori Ines Osinagak zuzentzen zuen. Eta Ines Osinagarekin kontzertu bat izan genuen, postal kolekzionistok mugantarrok ere bai. Zeran, Ormaiztegiko frontoian, Sahararen aldeko kontzertu bat, eta han Inesekin izketan eire ark esan zidan. Nabil, helikoi baten bila, ze bombardinoare jotzen eta posizioak eta inoiz jodut, baina ezin dut musika eskolatik atera, eta beharko nuke helikoi bat, eta horta. Haizu, nik badaukate helikoi bat, nire lagun batek, eta eta utzi genion. Eta orduan, atzo, nire lagun horrek jatzen, helikoia nuntzeok. Oaintxeziek. Eta ni hemen bien gauzatxo bat grabatzen, eta orduan horregatik Pablo hori egokitu zitzaion, horrelako gauza xelebrea egitea. Bought it at the 5 and dime, played it till my fingers bled. Was the summer of 69. Me and some guys from school had a band and we tried real hard. Jimmy quit and Jody got married. Should've known we'd never get far. Eire Maia Manterola, zein da zure maite duta? Onartu berret gaur presto gauen etorrela. Upa! Nintzen ez dako batzen maite duta imernula. Bueno, botako hemen ere, triplia edo ditzaiona. Datorren egunak oso okupauta askat, eta nire maite duta edo maite dute hori da. Eguna okupauta ukitzia. Alde bat asko maitet, ze usatzen zait alde bat beste biltzia, kotxe hartuta leku bat jun, eta musikantzutan jun, eta bueno, jendeakin egon, eta gauzak egiten otia, baina bestalde maiteet bai ez zerrazitia. Orduan, nire maite dute kontra esan hori da. Ze suerteare bai, eguna beste gauza eukitzia egiteko, baina Liberian baztan da, mentalizatu inbertza. Eta, bueno, banaiz pertsona bat pixkat berduna bere leku hori edo bere denboa hori bakarrik anoteko o lasai oteko. Baina Liberian asko maitete bai, gauza asko eukitzia eta gauza asko egitea. Orduan, hoxen. Bueno, mentxe gorkaren mezu dauzkagu egunon, ze gertatu da nire maite duta da bihar azeguna datorkidan irakurle taldea Jon Artanoren Juana liburu aztergai izango dugu, eta ondoren A3 bandasekoekin sukena ikustean noa arrasatera. Ze plan borobila daukazun. Eta ze gogok Jon Artano ezagutzeko eskuminak eman Jon Artano hori gure partez, gorka. Esan bigarren kafeko lagunen partez, goraintziek. Pista eta emango dizu eta asteburuko kulturala daukat, itzordo asko eta garrantzitsuak. Bueno, nota ona jarri gaituzte gaurkoan. Gorkak hor dio, Pablo Milagarren saioan egongo da. Aurrekoan nahi zuen Eirek jotzea. Orain nahiko du Muganek jotzea. Txaketeroetan txaketeroena zuzara. Baina uste dut, bai, Milagarren saioan denak egongo garela. Nor joko duen hori ez dakigu. Baina batzuk joko dugu. Zerbait egingo dugu, ez dakit. Ikusiko dugu, gorka. Badaukagu bersio bat oraindik aurkeztegu gure entzulei. Pentsatzen izan. Goiuri zea bil, goiuri gaur jai dauka, gorka, baina etorri da bisitan, ezin dugu gabe bizi zer diren gauzak. Nere maite duta da, azken egunetan Instagramen agartzen ari zait informazio desente Madrilgo talde batena. Jatorri euskalduna du abeslariak, abizena, margolari zagun baten abizena dauka, ura nolabait atxon zeharkako edo atxon osaba edo egiten zaio. Eta taldea, ondo, txukun, besterik gabe, jator eta kontua talde hau ezagutu genuela duela urte batzuk Madrilen jo genuelako Kafe La Palman Charlian de Colors proiektuarekin, han Uriol Flores baterista, Iker Lauroba kontrabajista, Charlie Atki abeslari, eta ni neu piano eta akordearekin nengoen, eta Madrilen jo genuen behin baino gehiagotan, eta, bueno, arrakasta puntu batekin, jendearekin gustora, eta behin elkarbanatu genuen oholtza La Fama izeneko talde batekin. Egia esan, euren giroa ikusita, ez dakit taurete xamar ezote diren. Izan lireke. Baina, berdin zaitu, kasu honetan hori ez da nigana datorrena, edo ona maite duta dakarrena. Maite dut, hainbeste urte pasata gero ikustea, talde hori bizirik dagoela. Eta uste dut, maite duta eta aldarrikapena dela, musikaren bapatekotasunaren garai hauetan aldarrikatzea beti bezala.
beti izan den bezala, zaiena taldek irautea dela. Eta 1000 bizipen, 1000 kontu, 1000, ez dakit, arazo, izaten ditugula medio, eta arazoiek egiten dutela musika proiektuek aurrera ez egitea. Musika proiektuak hiltzeko arrakasta falta arrazoietako bat izan liteke, prekaritatea, baliabide ekonomikoen falta, batez ere, eta horrekin lotuta dago noski, bizimoduek ezin dutenean elkar bideoietan gurutzatu eta proiektuekin aurrera egin, ez? Eta gogora ekarri dut, Bryan Adamsen kantu hau, Summer of 69, esaten Johnny Creed, Jimmy got married, shouldn't know with never gave out. Eta uste dut badela musika egitearen eta talde batek eta proiektu batek aurrera egitearen oinarria, ez? Amore ez ematea, jarraitzea borroka horretan, nahiz eta frustrazioak bata bestearen atzetik pilatzen diren, ze denborak ere sortzen du, ez? Espazio bat, entzulego bat entzat, eta gaur egun gutxi dira, agur asko bizi izan ditugu azkenek urtetan, irauten duten talde horiek, ez? Eta uste dut iraupena badela txalotzeko eta maitatzeko moduko zerbait. Eta beraz, La Fama ikusten dudanean, duela ez dakit 8-10 urte Madrilen elkartu ginen hartan, guk handik urte betera taldea desegin genuen, kontuak kontu, beti daude kontuak taldeetan, nik asko maite ditut, Uriol, Iker, Charlie eta denak, baina momentu hartan, ezkinen gai momentu ura aurrera ateratzeko, ez? Eta pena bada, zenbat proiektu arrakastatxu geratuko ziren bidean, taldekidek ez dutelako lortu euren bizitza proiektuak, euren eginkizunak, lanak eta beste bete beharrak musika proiektu horrekin uztartzea. Beraz, nire maite duta iraunkortasunari eta iraunaren iraunez, erresistentzian jarraitzen duten talde hoiei eskenitakoa. Eta hau esan da, agortu behar dugu Josune Belez de Mendizabal. Josune, egunon? Egunon. Josune ikusten genuen, baina uste dut... bai, hemen dago. Josune Belez de Mendizabal. Ya está. Ez dakit nik arazotxoak gote dauzkagun Josune behar bezala entzuteko, baina saiatuko gara berriro ere, arekin behar bezalako komunikazioa egiten. Josune Belez de Mendizabal, egunon? Hello, egunon. Orain bai? Bai? Piskat igual retardoarekin. Orain bai galdetzen du. Ez, orain ez, baina uste dut badakidala Josune zergatik ez utzi dazu segundu bat, eta segituan saiatuko naiz hau konpontzen, eta gure entzuleak, Josune Belez de Mendizabalen txiri bueltaraino eramaten. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Hemen txegara, goizeko 10:29 minutu diren honetan, Gaztiz inguru hartaraino heldu nahiean, Josune Belez de Mendizabal behar bezala entzun nahiean, baina ez dakit, ez da enago ziure, arazoa gurea, berea norena den, baina uste dut, konponduta daukagula. Josunek dion nerea, ez? Egunon, Josune Belez de Mendizabal? Egunon. Garbi dago gurea zela, ze zuk ez duzu zer egin, nik bai, eta orain ondo entzuten da. Bai, nik ez dut ezer egin, Neri, eguankulu guztiak pizuta dauzkat, zulo guztietan sartu beharrekoak, dena ondo. Bera, egunon. Nolamen dena azaltzen dugun, azaldu egingo dut, gaur ere. Venga. Guinen bitartez entzuten gaituzuenok, entzuleok, entzuten gaituzue sistema berezi baten bitartez. Quantum izeneko sistema baten bitartez, hau internetera konektatzen da kable bitartez, eta horrek egiten du protokolo baten bidez, beste toki bateraino eraman, estudio zentraletara, handik jaurti Euskal Herria osora, eta beraz, uinen bitartez entzuten ari zaretenako ondoariko zinaten guen zuten, arazorik gabe. Aldiz, streaming bitartzen jarraitzen gaituzuen hoi, noski streaminga ordenagailuaren bitartez jaurtitzen dugu, eta hor ere kable bitartez behar genuen konektatuta. Baina, taki zergatik, nuken kablea behar bezala konektatuta, eta gainera wifi-a hartu beharrean, behar bezala, nire mugikorraren wifi-ari ari zen hartzen ordenagailua, eta orduan, ez du xamar zebilen Josune behar bezala jasotzeko. Beraz, streaming ez norbaiteko lagauzarrarik ikusi badu, hauxe da azalpena, baina tira, Josune Belez de Mendizabal, orain bai ondo entzuten zaitugu, ongi etorri egunon, eta maite dut bizi-bizi kontatu nahi badiguzu,
Bai, Inigo, Vamos. eskerrik asko azalpenagatik, ze hartaranik ere ulertu dut, nola funtzionatzen duen honek. Bale? Neukan oso garbi eta, bueno, enuke jakingo orain berriro reproduzitzen, kontatu duzun hori dana, baina jazta, konektatuta gaude. Beraz, nere maite duta, bueno, pixkat zilborrari begiratuko diot oraingo honetan, igandean estreinaldia daukat Bilbon, loraldiaren baitan, eta gortu dira sarrerak orduan. Bueno, ez da bakarrik ni ikustera etorriko direlako, baizik eta Jone Bengoarekin batera ere programatuta gaude, bi arabar, bi gasteiztar, Jone Bengoak egingo duka bi bere izeneko, bueno, pieza, bakarkakoa, bera dago bakarrik ez denan, eta nik estreinatuko dut monstru baten etxean, Nestor Basterretxeari egindako elkarrizketa uran oinarritutako pieza. Orduan, hori oso pozik nagola, eta pozik, urduri, estresauta, bakizue, estrenoa datorrela, eta hori igandean izango da. Beraz, asteburu luzea, baina bueno, olako gauzak ez dira askotan etortzen, eta gozatu behar da. Batzutan astu egiten zaigu, hainbeste nervioekin, gero ibiltzen gara, ez dakit ez naiz gustora geratu, ez, gozatu egin behar da. Eta horrekin ari naiz terapia egiten, beraz, hori nere maite duta, guazen gozatzera egunez egun, eta igandean datorrena, pues, bai, eskaintzera publikoari, beraz, hoixe. Ze ona, maite dugu guk ere gure lagunek papera gortzea izu. Gauza ona da, eta gertatzen denean, gozatu egin behar da. Josune, gaurko txiri bueltan ondik nora? Guk aurreratu dugu, relax giroan arituko ginela. Bai, hori da, aurreratu duzue, oso ondo egin da, baina behitu, orain beste txiri buelta bestaldera, eta esango izu, eta azken orduko da, ting, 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 ez dakit, igual zuen gana ere ailegatu da, hemen jada zabaldu da, Gasteizen, esango zu, bueno, aberiozun, zer da, bueno, Ondas de Jazz izeneko programa, hilabetean behin, Gasteizko Jesus Guridi Konservatorioan egiten den kontzertu bat, kontzertu pedagogikoa diogu, ze askotan ibiltzen gara, datozen musikariekin, elkarrizketan, solasaldian, pixkat publikoa ere janzteko are gehiago, batzuk oso adituak dira ja, musikan, ezta? Orduan, kontzertu horiek esan bezala hilabetean behin dira, datorren martxoaren 25ean konboak egongo dira, Luis Aranburu musika eskolako konboa eta baita ere Jesus Guridiko konserbatorioko konboak, baina horretaz gain, gaur, jakinaraztera eman da, ohorezko makila banatuko dela. Ohorezko makila, jazz munduari ekarpenik egin dion pertsonari, elkarteari eskaintzen zaio. Eta urtean behin egiten da programa honen baitan. Iaz izan zen, ez dakit orain ez dugu goratzen hilabetea, baina udazken partean Ana Beleni eman zitzaion. Lorkiana izeneko bere diskoagatik. Eta oraingo honetan, gaur, aipatzen dizuedan azken orduko hori, Fernando Truebari eskainiko zaio. Martxoaren 25ean, Fernando Trueba egongo da hemen Gasteizen, Jesus Guridi Konservatorioan, ohorezko makila jasotzera etorriko delako. Zergatik, Jazargia izeneko elkarteak kontsideratzen duelako, Fernando Truebak bere zinemaren bidez jazean ekarpen handia egin duelako. Eta, filme batzuk aipatzearren, Calle 54, El Milagro de Candeal, Chico y Rita, Dispararon al pianista, Lágrimas negras izeneko zine pelikulak, dokumentalak edo azkenean ikusentzunezkoak egin ditu Fernando Truebak, eta bertan musikari garrantzia handia eman dio. Beraz, azken orduko hori... Barkatu jazu, Josune, hau etzen horrela egiteko pentsatu da. Jarraitu. Ez, hori bakarrik azken orduko hori, ohorezko makila Fernando Trueba zinemagileak jasoko duela Gasteizen, Jesus Guridi Konservatorioan, martxoaren 25ean. Tira, azken orduko hori ere kontatu dugu, eta Josunek ere, kontatuko digu txiri buelta nondik nola jarraituko dugun, ze gaur gara, ez? Askorako ekarri du Josunek, bai? Bai, ekarri dudana izan da pixkatolan egin diana begira. Ostiralak, holan planteatuko dute, ez duzu desbelatu dena ez da Inigo? Ez. Konplista de pixka bat ere badago ez da? Oi. Ostiralak ongizatea hobetzeko egunak izan daitezke. Bueno, nola ez askok ibiliko dira pentsatzen, eske ostirala, aste osoan zehar, astegunetan lan egiten badut, ostirala ailegatzen denean, danok esaten dugu beti, ze ondo asteburua.
ez? Bueno, bai, ostiralak ongizatea hobetzeko eguna izan daiteke. Jokabide arazoak baldin baituzu inguruan, igual erlajatzeko momentua izan daiteke, edota igual agian, komeni zaizu tailerren batera jutea. Zertaz ari gara? Ari zaite danok pentsatzen spa batean, ez, olako masaje batean, bueno, ez dakit. Izan daiteke. Bueno, tailer hauek, jokabide arazoak dituztenentzako eta ongizatea hobetu nahi dutenentzako tailerrak abiatuko dira Gasteizen, baina ez gizakientzat, bueno, akaso bai. Baina, zeri enfokatuta, ze pena gaur goiuri egotea. Bakizu zergatik, horren ingo txiri buelta, ze goiurik esaten dit, nire itxuragatik, edo izaeragatik auskalo, streamingen bidez ikusten hauen horrengatik, ematen duela nik txakur zalea izan behar dudala. Lan esan zidan behin. Bai, nik entzun nuen, onartu behar dut, ados nagoela berarekin. Txakur zaletasuna darizu, Josune. Haize polita. Horrela esaten badiazu inigo, bale. Bai, nire liagatik da, bakit. Baina ez da eta ausartzen esatean. Bueno, kontua da, ekarri dudan gai hau, txakurrekin lotu dara duela, zer da txakurra izatea? Nola ikasten dute txakurrek? Zergatik maite gaituzte txakurrek maite baldin gaituzte? Zenolako harremana edo binkula sortzen da jabea eta txakurren artean? Nola antzematen diegu mina edo gaizki egona? Ze txakurrak ere batzutan gaizki daude. Elikadura egokia ematen aldiegu? Bitxu zenbat galdera. Bueno, tailer horiek, azken finean, beraiei zuzenduta doaz, baina baita ere noski ere, jabeentzat eta hemen, Patrizia Garziak eta Zurine Segurolak abiatu dituzte tailer hauek, Gasteizen nik uste dut lehenengo aldia izango dela, egingo dituztela, eta ze hobeto, igual Zurinek berak kontatzen baldin badigu, ezta? Bueno, entzungo dugu Zurinek esateko duena, oraintxe. Txakurren ongizatearen ostiralen ideia hau Patrizia eta ni elkarlanean hasi ginenetik sortu zen. Patrizia Garzia txakurrezitzailea da, eta oso metodo berezia du, mat izenekoa. Normalean, txakurrezitzaileek egiten duten lana da jokabideak zuzentzea. Bueno, da jendeak gehien eskatzen duena, ez? Pertsonei molestatzen dizkiguten jokabideak, txakurren jokabideak nola zuzendu, ez? Bere metodoa ez du helburu hau. Bere metodoak duen helburua da jokabideak zuzentzea ez ezik, txakurraren ongizate emozional osoa lortzea du helburu. Eta ni, Zuri Segurola, txakurren nutrizionista naiz. Eta txakurrekin bizi diren pertsonei erakusten diet, bere txakurrak modu naturalean elikatzen ikasten. Normalean, 2-3 hilabeteko aholkularetzak izaten dira, eta denbora horretan, sortzen zaizkien zalantza guztiak argitzen joaten naiz. Normalean, zalantza asko sortzen dira jartzen direnean, eta denbora hori ondaren, bizitza osorako txakur batek jan beharko lukeen bezala elikatzen ikasten dute. Patriziak bere txakurraren dieta aldatzeko kontaktatu zidan, eta horregatik ezagutu genuen elkar. Eta egia esan, lan egiteko oso modu antzekoa dugu, eta egia da, biok dugula helburu berdina, ez? Txakurra ongi egotea da guretzako importantena, guri inporta zaiguna. Eta txakur zoriontsu batek zer esan nahi duen ikusteko modu berdina dugu. Horregatik egin dugu oso matxona, eta horregatik jarri ditugu martxan txakurren ongizateari buruzko ostiraleko lehen jardunaldi hauek. Txakurren ongizateari buruzko ostiralak Gasteizko Elbilar kaleko Kontzientzia y Benestar zentroan izango dira, 3 jardunaldi teoriko izango dira, martxoaren 21, apirilaren 4 eta 11, eta apirilaren 11. Arratsaldeko 6-etatik 8-etara. Egun hauetan, tailer teorikoak izango dira. Eta hauetan irakatsiko duguna, beste gauza batzuen artean, izango da, txakurrek nola ikasten duten, mina nola jakin duten ala ez, usaimena zergatik dan hain garrantzitsua txakurretan,
pertsonaren eta txakurren arteko binkulua nola sendotu, eta elikaduderaren bitartez nola hobetu dezakegu ez bakarrik osasun fisikoa, baizik eta portaera eta egonkortasun emozionala. Jendeak 3 tailer teorikoetan izena eman dezake, 69 eurogatik, edo nahiago badu, tailer solteak aukeratu dezakete, 25 eurogatik. Edozein aukera hartuta, txakurrekin tailer praktikoa egongo da barne. Tailer praktiko hau, apirilaren 5ean, goizeko 11etan egingo da Zabalganan. Eta apuntatzeko web orria emango dizuet adiestramentoterapéutico.com/viernes de bienestar. Esatea ere, jardunaldi hauek formato digitala izango dutela, txakurren ongizatearen online astea, martxoaren 24-tik 28-ra, 39 euro, eta tailer teorikoak egongo dira bakarrik online bidez. Web orria adiestramentoterapéutico.com/semana bienestar. Eta eskerrik asko aukera emateagatik gure ostiraleak kontatzeko. Zure hilean gauza ederra, gauza txikita. Ba, Josune, eskerrik asko berari eta zuri horrelako egitasmoen berri ekartzeagatik, ze egia da, asko garela hemen txakurzaleak, txakur jabeak gutxi. Mentxe, bigarren kafearen erredakzioan oraintxe txakur jabe bat, katu jabe bat. Zuk, Pablo, txakurrik duzu? Ez. Zuk eire? Ez. Goiuri da txakur jabe platoniko bat, esango du. Bai. Eta ni txakur jabe oi bat. Beraz, denak ere txakurren girotik gertukoak. Eta ondo dago, ibili izan gara, txakur eziketaren inguruan bigarren kafean, garai batean, eta elkarzetatu izan ditugu ere txakur ezitzaileak. Badauzkagu, Josune, txakur ezitzaile ipuin kontalariak ere, bai? Bai? Orain, harrapatu nauzu. Zenik espero nuen, hau esan da, zu segituan konturatuko zinela. Bale, ezak zergatik etorri zaian, harrapatu nauzu pentsatzen, eta atzaitatherako izena. Mai Gorostiagarekin, ez dakit zergatik. Bai, Mai Gorostiagaren bitartez, ezagutu genuen ipuin kontalari bat, baino izena ez da torkit orain. Esaten badizut, esango zu, enekien txakur ezitzailea zenik. Badakit, baina zer da, asmakezuna, ari zara ni frogan jartzen, bale. Inigo bat zen esaten duzun, eitxaron. Juli, Josune. Iñaki Carretero izango da, ez da? Bai, Jode, kosta zait. Bai, hemen, araban biziden ipuin kontalaria, bai, Iñaki Carretero, ez dakit, nik beti kontsidatu izan dut, ezagutu dut hemen Gasteizen, eta Gasteiztarra dela, baina, gasteiztutako, ez dakit horrela esan daiteken, pertsona bai, baina ez dakit jaiotzez nongoa, baina bai, Iñaki Carretero, nik uste, txakurra dituela oso gustoko, eta zerbait itxun duela, ez? Txakur ezitzailea da, guk entrevistatu dugu hemen, ipuin kontalari bezala, eta txakur ezitzaile bezala. Aha. Bai, Vale. txakur eziketaren inguruan aritzen ginen, kolaborazio bat egiten genuen hemen, Nora Oteizarekin, eta berak uste dute egin zuela lotura hori Iñaki Carreterorekin. Eta Mai Gorostiagaren bidez, Iñaki Carreteroren gana iritsi ginen, ipuin kontalaritzatik. Ai, balamar. Claro, eta nik pentsatzen nuen, hori bota duzunean, ari zinela pixkat lotzen, aria josten, urrengo gaiarekin. Noski horretan ere ari nintzela, Josune. Benetan! Ez que orain bertan, nuen gogoratzen bigarren gaia pasa dizudan edo, ez? Holan ibiltzen gara, Bakizu, estreinaldiaren aurreko eguna dira nahiko zoroak. Bueno, gutxienez hemen streamingari bidez, streamingari esker ikusten dut burua lepo gainean dudala. Bai, eta nik baieztatuko dizut, Ignacio Aldekoa ipuin literarioen edizio berriaren inguruan, aritu behar dugula eta jakinarazi didazula. Ai, ze ondo, eskerrik asko, Nik olako agenda bat behar dut, Bot edo gizakia izatea, berdin dizen. Nik uste Google kalendarrarekin ez nazela ja ondo antolatzen, así que eskerrik asko, Inigo. Benga, bai, ekingo diogu horri, Ignacio Aldekoan, Arabako ipuin literarioen nazioarteko Gasteizko ipuin literario nazioarteko jaialdia dator, eta hemen protagonista asko izango ditugu.
bueno, lehenik eta behin kokatu nahi dizuet pixkat Inazio Aldekoa askotan aipatzen dugu. Eta Inazio Aldekoa esaten dugunean, guk hemen Gasteizen ez dugu esaten Inazio Aldekoa liburutegia, horrela duelako izena liburutegia Florida Parkean dagoena, bai, Gasteizko Andra Marizuriaren plazatik oso gertu, bueno, pues, hortxe dagoen liburutegia guk beti, liburutegira, bueno, edade bat daukagunok, Eta Inazio Aldekoa dauka liburutegi honek izena. Inazio Aldekoa idazlea zen, 1925 jaio zen Gasteizen, eta zer idazten zuen, eleberria, poesia ere idazten zuen, eta mikroipuinak. Bai? Horregatik, bai liburutegiak, Arabako Foru Aldundiaren pean dagoen liburutegi honen izena Inazio Aldekoa da, eta honi, ipuin jaialdi honi izen bera jarri diote, bai? Diputazioak antolatzen duelako, besteak beste, babesten duelako. Esaten dut, liburutegia esaten geniola beti honi guk, gaztetan, ze etzegoen besterik, osea, gu aragindoa zen, liburutegia guretzat hori zen, gerora etorri ziren gizarte etxeetako liburutegiak edo ikasketa gela hoiek, ez? Orduan guk askotan ere hori geratu zaigu, nora zoaz liburutegira? Jo, baina gaur egun Gasteizen liburutegi, amarnaka dauz, badau bat baino gehiago, baina, Inazio Aldekoa liburutegia, hori da, pixkat erdigunean dagoen hori. Eta ja azalduta hau, ez dakite interesekoa den edo ez, baina, gutxi, balio izan digu Inazio Aldekoan nor zen jakiteko, ze gero ere badaude sari banaketak eta holan ez honekin lotuta, baizik eta Inazio Aldekoa ipuin lehiaketa dago, Ernestina Etxanpurzin poesia lehiaketa dagoen bezala, eta orduan, batzutan izenak esatu duzu, nondik datoz edo zein zen pertsona hau edo zer egiten zuen, pues holaxe. Eta jaialdiari dagokionez, atzo abiatu zen, hemen liburutegitik jaiotako ekitaldia izan arren, edo Arabako Foru Aldundiak antolatu duen arren, leku ezberdinetan izango da, bai? Eta begira, orain joko dut programara, eta orain bertan igual, bitu, kendu dute ja, edo ez, martxoak 12, ez da, ondo gabiltza gaur. Orain dikan, hemen inguruan baldin badabil norbait, Gasteiz inguruan, unibertsitate inguruan, Arabako Unibertsitateko kampusetik paseoan baldin badago, jakin dezala 11etan mahai inguru bat egongo dela, eta bertan Iker Santxok, Arkaitz Kanok, Isabel Etxeberriak eta Beñat Sarsolak hartuko dutela parte, olako tituloaren pean, itzultzaileak ipuingintzaren lurraldean mugalari. Txekov, Karber eta Munro, euskeraz eta euskaratik harago. Mahai inguru hori dago egitarauaren barruan, esan bezala Arabako Unibertsitateko kampusean, eta arratsalderako denbora gehiagorekin abisua eman da, Izaskun Arrue kulturgunean, denak zuen artifizial itxura izeneko ekitaldia egongo da, literatura musikatua esango genuke, olako mix bat. Eider Rodriguezek hartuko duelako parte, Berde Pratorekin batera. Eta holan, aste osoan zehar, ipuin literarioari lotuta, egitarau oparoa dago Gasteizen, leku ezberdinetan, Aldabegi Zartetxean ere bai, kulturretxean, leku ezberdinetan, eta protagonistak asko eta asko izango dira. Batzuk aipatzearren, Iker Santxo aipatu dugu, Arkaitz Kano be bai, Ainhoa Urien, Leire Vargas, Pilar Aizpurua, Jesus Camarero, Jon Bilbao, edota oso gurea den eta asko maite dugun Karmele Jaio be bai. Idazle, musikari be bai, denetarik egongo da hor Inazio Aldekoa izeneko festival honetan, ipuin literarioen festivalean, jaialdian. Eta hori aste osoan zehar, atzo hasita 15 arte, larun batera arte. Beraz, kontsultatu programa ze oso interesgarria da. Ze ona, hementxe, Josune Belezen Mendizabalen txiribuelta, abiatu gara txakurren errelajazio eta ostiraletako planetatik, gogora ekarri dugu ipuin kontalari txakurre zitzaile bat, eta amaitu dugu Inazio Aldekoa ipuin edo literatura edizio honen berri ematen, eta tira, egia esan aipatu dituzun eitzorduek eta protagonistek, gogoa piztu digute, akaso bisita bat egiteko, gorkak egingo dizu, Laister, apiriaren 5ean Gasteizen izango da, Josune, esan digu. Apiriaren 5ean, apiriaren 5ean, badakiz zertara datorren, ikuskizuna daukagu,
Ta, bueno, bale, bai, holtza gainean ikusteko Gorka, benga, bai, animatu etorri, eta, bueno, beste entzulei, bai, Izaskun kultura erruen izango da. Ez baduzu ezagutzen, etorri. Izaskun zer? Izaskun arrue kulturgunean izango da, Josune? Bai. Izaskun arrua. Izaskun arrue kulturgunean apileen bostean gertatuko denaren berri izango dugu aurrerago, baina Gorkak eman digu notizia importante bat, Josune, eta da, Aba Jazz hotelean hartu duela dagoeneko lo egiteko. Nola bizi? Badakin non dagoen, bai, erdialdean, ze kategoria, Gorka. Nola bizi den gizona. Bai. Josune Mendizabal Fernandez de Garaialde txiribueltaka jarriko zaitugu, eta tira, okerez, naiz, datorren astelenera arte. Ordutegi berezian, baino elkar ikusiko dugu. Hori da, venga eskerrik asko talde, ondo segi. Zaindu asko, bagoaz aurren entzuleo, 40-50 minutu diren honetan, hementxe, naiz irratian, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Badagoeneko hementxe azken minutuak eguerdiko 11 izateko, eta gaur Idoia Surmendirekin lasai aritu nahi dugunez, Gartxotun zainek proposatu dizkigun proposamen musikaletako, bat edo bi entzungo ditugu, eta ondoren jarraituko dugu boletinaren ostean, baina hartara gaur Idoiarekin ere luze aritzeko aukera izango dugu. Beraz, entzuleok Gartxotun zain letonaren doinuetatik garatago proposamen interesgarrienak, hementxe naiz irratian Gartxoten eskutik. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa akaso ezagutuko duzue askok, ala espero dut, Mikel Laboaren Negu Hurbilak ekarri nahi izan dut. Zergatik, lehengoan biziketan nenbiela Mikel Laboaren pare bat disko entzun dituen hasieratik bukaerara, denak ezagutzen ditugu bere ereserkiak, akaso baditu hain ezagunak ez diren abestiak, baina denak dira altxor txiki bezain erraldoi bat. Beraz, aste honetako gomendioi ekiteko, gaurkoan Mikel Laboaren Negu Hurbilak ekarri nahi izan dut. Gozatu? Nau izutzen negu hurbilak, uda betezko beroan, dakidalako irauten duela, orainak ere geroan. Ez nau izutzen negu hurbilak, uda betezko beroan, dakidalako irauten duela, orainak ere geroan. Nola baitezko kate geldian, unezuneko lerroan, guztia presten bihurtu arte, noritzanaren erroan.
Nola baitezko kate geldian, unezuneko lerroan, guzia prezen bihurtu arte, nori zanaren erroan. Ez nau beldurtzen egun sentian, arna zuridun izotzak, nun dirudien bizirik gabe, natura zabal hilotzak. Ez nau beldurtzen egun sentian, arna zuridun izotzak, nun dirudien bizirik gabe, natura zabal hilotzak. Eguzki eder joan guztien, argia baitu bihotzak, eta begien mila ernegai, iraganaren oroitzak. Eguzki eder joan guztien, argia baitu bihotzak, eta begien mila ernegai, iraganaren oroitzak. Ez nau larritzen azken orduan, arnazta galdu beharrak, bide xumea ez ditu arren, amildegiaren larrak. Ez nau larritzen azken orduan, arnazta galdu beharrak, bide xumea ez ditu arren, amildegiaren larrak. Ardo berriak onduko ditu, maaztietan haien zarrak, gure orain arrazoiturik, beste batzuen biharrak. Ardo berriak onduko ditu, maaztietan haien zarrak, gure orain arrazoiturik, beste batzuen biharrak. Ez nau iluntzen baratzatikan, azken loreak biltzeak, muga guztien arrazoi bila, arnaz gabe ibiltzeak. Ez nau iluntzen baratzatikan, azken loreak biltzeak, muga guztien arrazoi bila, arnaz gabe ibiltzeak. Arratsaldeko argi betera, zentzu denak umiltzeak. Ba, hementxeari gara Gartxotun zain letonaren proposamenak entzuten eta segituan jarraituko dugu. Ba, negu hurbilaken proposamen hau, entzuleok, ez da proposamen berria, baina egia da, askotan ahaztuta dauzkagun kantuak berreskuratzeko beharra eta akaso, ba, ez da egit nolaiteko obligazio moral ere badugula, beraz, eskerrik asko Gartxot negur bilako gurera ekartzeatik. Segituan jarraituko dugu Gartxotun zain letona entzuten, baina salto egingo dugu, dira batean azken ordukoaren bila, Oñatze Izpuru lankideantxe prest dugu. Eta Oñatze, egunon? Egunon bai lagunok, hemendik minutu gutxira Jeron Burrier prokuradoreak hitz egin behar du zer dela eta ez dakit irakurri duzuen, baina atzokoan arratsaldeko 7:00 pertsona bat Lapurdin Bidarteko herrian, bertako erretegia gaztandegian sartu zen, kasu honetan kamuflajez jantzita, pistola eta sable batekin, pailazo maskararekin, eta 3 pertsona baitu zituen. Polizia bertaratu zen, alegia, baitzerakoan poliziari deitzeko eskatu zion, baitzaileak polizia bertaratu zen, eta hauek azkenean pertsona hau tirokatuta 54
urtekoa hil egin zuten. Gizona etzen herriko bizilaguna eta bere autoa Girondan zegoen matrikulaturik. Ikerketa zabali dago eta espero dugu Jeron Burrierrek honen inguruko azalpenak ematea gaurkoan, momentu honetan delako ateratzeko. Bidarteko Emanuel Alzuri alkatearen ustez operazio suizida bat egin zuen gizonak, ausaz aukeratu zuen Bidarteko erretegia gaztandegi esan bezala bertan, kamuflaturik pailazo maskararekin sartu eta baitu ondoren poliziari deitu eta bertan hiltzeko asmoa zuela, hori dio behintzat, herriko alkateak naiz eta esan bezala prokuradoreak datozen minutuetan emango dituen honen inguruko xehetasunak. Bueno, hemendik urrutira jo behar dugu bestalde, Groenlandiara, zergatik Groenlandiara bertan hauteskundeak egin dituztelako eta lehenagian ez genion kasu askorik egingo, ariketa Donald Trumpek bere ametsak bete nahi eta Groenlandia estatu batuak parte izatea nahi zuela esan arte. Bueno, hauteskundeak egin dituzte beraz eta bertako parlamentuan demokratik eta nalerak alderdi independentistak izan dira bozkatuenak, oposiziotik gobernuari izteko aukera izango dute eta ez dute atzerriko interesek euren lurraldea baldintzatzerik nahi. Bi alderdiok oposizioan ziren horien arte, demokratik izeneko alderdia, independentziarekin moderatuagoa da, faseetan eta gradualki nahi du subirautza, honek botoen 130 lortu du 2021 baino 10 puntu gehiago. Bigarren alderdia nalerak izenekoa da, haure independentzia zele baina estatu batuekin harremanak hobetzearen aldekoa. Honek 12tik 24 egin du jauzi. Azken laburteotan Inuit Atakalitik eta Siumit alderdi ezkertiarrak independentistak izan dira moderatuak gobernuan aritu direnak, babesa galdu dute batipat hauteskunde hauei begira nazioartean egon denean, esan bezala Donald Trump gaur egun Danimarkaren parte den Groenlandia bere egiteko asmoa berretsi ondoren. Zergatik nahi du Trumpek Groenlandia? Bueno, Artikoa urtzen ari da eta hala bertatik merkataritza bide berriak eta gaur egun baino motzagoak egiteko aukera ari delako zabaltzek, eta denek nahi dute horren jabe eta parte izan, eta gainera baliabide natural asko etor daitezke horren ondorioz. Beraz, aldaketa klimatikoa ekonomiarentzat mesedegarri izan daitekelakoan Groenlandia begibistan jarria dute aipatu bezala pertsona hauek. Bueno, estatu batuak aipatzen ari garela, gaur da eguna, nolabait gaurtik aurrera 125ko muga zergak izango ditu Ameriketako estatu batuetara sartzen den aluminio eta altzairu denak. Kanadaren kasuan badirudi muga zergak Kanada eta estatu batuaken arteko erlazioa tenkatu dituztela, 12 orduko tartean Donald Trumpek aluminioarentzat 125ko muga zergak iragarri eta Kanadak Minnesota, Michigan eta New Yorkako estatuek kontsumitze duten elektrizitatearentzat 125ko muga zerga iragarri du. Beraz, kontran, bueltan etor daitezke badirudi hauek. Eta kasu honetan, Europako Batasunak ere, estatu batuakek jarritako muga zerga hauek, justifika ezina direla iritzitan, 26.000 milioi eurotako muga zergak estatu batuetako produktuei ezartzeko prest dagoela esan du. Naiz eta Ursula von der Leyen, Europako Komisarioko presidenteak esan, inori ez diola mesedeik egiten horrelako muga zergak ezartzea, badirudi gaurkoan hitz egin duelako Maros Sefcovic, Europako batzordeko komisariak esan du, kasu honetan, whiskiari edota esaterako Harley Davidson motoei ezarriko dietela muga zergak eta kontrako edo aurkako muga zergatzat har daiteke hau. 11:04 minutu hauxe lagunok, momentuz beraz kontatzeko genuena. Eskerrik asko oinatze Aizpuru, bagoaz aurrera hementxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bagoaz entzuleok aurrera esan da bezala, Gartxote Unsain Letonaren proposamen gehiago entzuteko prest. Mikel Laboaren egurbilak entzun dugu eta azken akordekin bagoaz Gartxoten girora berriz ere. Hortxe Mikel Laboaren egu urbilak abesti puska. Aurrera jarraituko dut bigarren gomendioarekin. Kasu honetan Australiaraino joango naiz eta Gotye artistaren Hearts a Mess ekarri nahi izan dizuet zergatik. Gotye mundu mailan ezaguna egin zen, askok bere Somebody That I Used to Know
kantuagatik ezagutuko duzu ziurrenik, izan ere mundu mailako hit bat izan zen, eta gerora isildu zen artista bat izan zen, kuriosoa da Gotieren kasua, bere arrazoiak ere izango ditu, mainstream edo munduko lehen lerrotik bere burua desagertarazteko, baina bidean kantu ederrak utzi zituen, eta naiz eta hau ezten bere kantu ezagunena, nire kantu gustokoena, bada, Gotieren nire kantu gustokoena. Hurts a Mess izena du, eta bere instrumentalizazio zein melodiak azpimarratuko dituzke beste edozer gauzaren gainetik. Beraz, gozatu Gotieren Hurts a Mess. Pick apart the pieces of your heart. Let me peer inside. Let me in where only your thoughts have been. Let me occupy your mind as you do mine. Doubt and distrust. You just threw away the key to your heart. Don't get burned. It makes it easier. That much more difficult for me to make you see. Love ain't fair, so there you are, my love. Your heart's a mess. You won't admit to it. It makes no sense, but I'm desperate to connect. And you can't live like this. Your heart's a mess. You won't admit to it. It makes no sense, but I'm desperate to connect. You can't live like this. Love ain't safe, you won't
get hurt, you stay chaste so you can wait. But I don't wanna waste my love. Hortxe entzun dugu Gotieren Hearts a Mess abestia. Hirugarren gomendio gisa, Clara Peiaren Nana para mi ekarri nahi izan dizuet Silvia Pérez Cruzekin duen elkarlan ederra. Bertan, ez dakit nola azaldu, lo egitearen inguruko hausnarketa poetiko bat dute ardatz, eta benetan sentiberatasun izugarria duen abestia iruditzen zait, eta asko gustatzen zait batez ere beraien ahotsak erabiltzeko duten gaitasuna, bai Klarak eta bai Silbiak, eta elkarlanean sortzen duten, ez dakit, egoera zerutiar moduko bat, beraz, gozatu Nana para mi. Cántame bajito, algo tan bonito como el mar de una caracola que se mece en la siguiente ola. Cántame más lento, con el juramento de convertir en música mi llanto y abrazar sin miedo mi arrebato. Si dormir es lo opuesto a sufrir, yo dormiría toda una vida, gravitaría toda una vida. Si dormir es lo opuesto a sufrir, yo dormiría toda una vida, gravitaría toda una vida. Muéstrale a mi espanto, con tu hermoso canto, que arroparás la ausencia de mi pena, que el agua pueda mojar toda la arena. Es lo opuesto a sufrir, yo dormiría toda una vida, gravitaría toda una vida. Si dormir es lo opuesto a sufrir, yo dormiría toda una vida, gravitaría toda una vida, toda una vida. Es lo opuesto a sufrir.
hortxe entzun dugu Nana para mi kantu puska. Aste honetako gomendioetan azkena, El Petit del Calerilen, Cabo en las Estrellas, izango da Kataluniako talde puska da, pop metafisikoa egiten dutela diote bertan, eta orain ulertuko duzue zergatik deitzen dioten pop metafisiko beraien estiloari. Beraz, urrengo astean entzungo dugu elkar, bagoaz El Petit del Calerilen abesti puska honekin. Aio! Ba, entzuleo gemen gaude, lasai ezkezkatu, soinu probak astear gara, kontatuko dizuegu. Zerbitzu publikoak Euskal Herrian hobetzeko beharrean badaude, eta autobusa berandu iritsi da. Baina uste dute gaur egingo duguna bigarren kafean, berezi izango dela, Idoia Surmendi egunon. Ui, entzun beharko zintuk egun, oraintxe, Idoia Surmendi egunon. Bueno, Idoia entzuten duzue, duela minutu bat sartu da gure atetik, eta gaur entzuleok soinu proba bat egingo dugu zuzenean. Jakin dezazuen, hola diren soinu probak, eta gainera friki xamar jarriko gara. Idoia, gitarra joako diguzu pixka da mesedez? Bala, entzuleok hau da, gitarraren mikrofonoa, kondensadore mikrofono bat. Eta baitira gustoko ez ditugun frekuentziak, eta horren gitarra horri normalean reverb pixka bat jartzen zaio. Super vanguardista. Eta hori ere egingo dugu. Ea ba, gitarraren reverra jarriko dugu pixka bat, bazuen zerbait, Atxe, a ver. Eta medio oso xamarren zuten zen, eta nik uste hor, 600 hertzien bueltan korte honek laguntzen diola. Orain, injekzio kutsarekin guaz. Venga, segi jotzen gitarra Idoia.
Hori entzuten duzu entzuleok, ez dugu gustoko 2000 hertziotan dago. Vale, eta orain mikrofona eta deia bat erantzungo ditugu, jo pixka gehiago gitarra. Eta nahi duzunean ahotsa gehitu. Qué bonito fue vivirlo, tan bonito es recordarlo, volver a sentir cantar para bailar. Qué bonito fue vivirlo, tan bonito es recordarlo, vuelvo a esta canción para volver a pasar por el corazón. Rescátame del olvido, gritaban tus calles desde Bogotá. Yo te quiero recordar, añorar y respirar la felicidad. Qué bonito fue vivirte, tan bonito es recordarte, volver a sentir cantar para bailar. Qué bonito fue vivirte, tan bonito es recordarte. Qué bonito fue vivirlo, tan bonito es recordarlo. Volver a sentir cantar para contarlo. Volver a vivir, bailar y no olvidarlo. Bailalo, bailalo, bajo el aguacero de Kantatu ezakegu. Soinu proba uste dut nahiko tzat eman barko dugula, entzuleok, eta pianora joaten denean gero, beste kantuan, uste dut hori ere zertxo baita ajustatzeko, segundutxo batzuk hartuko ditugula. Gauzak zuzenan egitearen xarma ere hause da, beraz idoia gonbidatuko dugu segituan gure entrevista setean eseritzera entzuleok, eta gaurkoa, hasteko moduan gara. Gauza xelebrak egiten ditugu bigarren kafean, baina hau egingo genuenik espero. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bagoaz esan da bezala, aurrera Idoia Asurmendi orkestera. Hoy es 9 de febrero, cae la noche en Madrid. El insomnio me ha robado el sueño y no puedo dormir. El concierto ha terminado, estoy sola en el hostal. Los aplausos del teatro han dejado de sonar. Creo que me da vértigo y miedo, tanta felicidad y su inmensidad. Beldurra ematen du bai, handitasunak. Eta baita poztasunak ere. Hala dio abesti honek, eta ez dut uste kasu bakarra denik. Gutako zenbat goaz aurrerantz joan behar garelako. Gauza handiak desiatzen, hala behar dugulako. Eta behingoz iristen garenean ohartzen gara, ez zela ura hartu beharreko bidea. Edo ez behintzat, era horretan. Niri etengabe gertatzen zait, eta ondo dago sentimendu hori kanpora ateratzeko abesti bat izatea. El buzón de voz me llama, creo que me ahogo aquí. No hay nadie al otro lado y no sé. Zerren emango zenuke, inoraz dagoen irla batera? Nola egingo zenuke berriro, hasi beharko bazina? Nik ez dakit disko hau izango litzateken eramango nukeen gauza bakarra. Baina bai behintzat diskonek proposatzen duena. Gelditzeko tarte bat, sare on bat, eta dantza luze bat, euriaren azpian. Lore usaina duen bizitza bat, eraikiko nuke. Eta atzokoak ahaztu gabe, etorkizuna berriro pentsatu. Galdera egokiak egin, basamortuan lore bat landatu. Nora noa ni, eta nora doa guztia. Zergatik ez doaz biak beti bide beretik.
Baina ziur, egia da nirekin eramango nukeena. Emateko dagoen pauso bakoitza egitik egin, eta hortik begiratu aurrera. Hori sentitzen dut, gaur aurkeztuko dizuegun diskoa entzuten dudan bakoitzean. Egiazko zerbait entzuten ari naizela. Ezaguna egiten zaidala, eta ark ni ongi ezagutzen nahuela ere. Lagun zahar batekin egongo azina bezala. Egiazko zerbait. Eta hori da, nire ustez, gaurko gonbidatuak lortzen duen gauza ederrenetako bat. Un exilio en mi propio cuerpo, como una grieta que se cuela entre el agua y el cristal, una asíntota perfecta, sin final, equilibristas en la cuerda, a punto de volar, una flor en el desierto. Una flor en medio del desierto que florece en su fragilidad. Entzuleok, Idoia prest dugu, gu prest gaude. Gaur, bigarren kafeko elkarrezketa akustikoetan, Idoia. Egunon, Idoia, zer moduz? Barkatu, egunon, orain bai. Egunon, jo, super unkitute, hitzekin eskerrik asko. Politxe. Ezagutuko duzue, baina Idoia 24 urteko artistara barra da. 2021 Ilun eta Bar bere lehen disko argitaratu ondoren, 2024ko martxoan, Idoiak De Amari de Sandar argitaratu zuen. Gainera herri ibili da kontzertuak jotzen, ziur zuenean ikusi duzuela. Eta formatu desberdinetan eta konpaini desberdinekin. Hori eta gehiago kontatzeko gaur bigarren kafeko elkarrezketa akustikotara etorri da. Eta lehenengo gauza hasierara salto egingo dugu. Gogoratzen duzu zure hasiera, Idoia? Hasiera. Hasiera. Non hasi zen guztia? Bueno, ni oindala 20 bat urte hasi nintzen kantuen, uste dut. Orduen ez dakit hasiera hortara itzuli binazen, edo... Bai, hortara. Badago zerbait hasiera hartatik Idoian gaur egun? Kantuen jarraitzen dutela. Kantuen eta musika maitatzen, eta musikan sartute bete-betien. Bai. Gainera, nik uste Idoia hartatik badagoela zerbait, ze bentzat kanpotik proiektu horren hasiera ikusi genuenean, nik sentsazio izan nuen, ez zela oso ohikoa, ez? Diskorik atera gabeko artista baten arrakasta edo hainbesteko jendetza joate kontzertuetara, oraindik diskoa etzegonean, nik bintzat kontzertuetara joten ginenean, flipatzen nuen, esaten hau hasiera handi bat da. Bai, fizenza nahiko arrarue, hasiera hori. Gizeda ni aspalditzik nentorrela ja kontzertuek muten eta bueno, batzundako bai izen zan hasiera lehenengo disko hori urten zan garai hori, baina niretak hori ez da hasieri, ez? Baina bai, guztiz, plazak beteten ziren eta jendiek ezekisen nor nintzen ni, baina jendiet orten zan kontzertutara eta hori kristona izen zan. Ondoren 2021 urtean, Ilun eta Bar aurkeztu zenuen, eta hor ja bai kontzertuz kontzertu ibili zinen Euskal Herri osotik eta kanpora ere. Zemuz, gogoratzen duzu momentu hori? Oso oroitzapen politxe dauket egiz esan, topera ibili gitzen, urtebete terdein ikuste geratu barik, kontzertuek emuten, herri ezberdinek ezagutzen, jende ezberdina egoten, eta ederra izen zan. Gizeda gero, etorri ziela bai, komerizak eta geratu biherri zen nintzela, baina momentuen asko disfrutaunen bidai horretaz. Gogoan dut, Idoiak lehen diskura kaleratu aurretik, egon zela bigarren kafean. Hori da. Bai, gogoratzen zan ez du? Bai. Eta, bi kantu egin zituen, beti egiten dugun bezala, bi edo hiru ez dakit. Eta bat saretara igo genuen, eta besteat igotzeko tentazia genuen zoren aizu Idoia. Diskoarenik ez da kaleratu igual? Gorde egingo duguta. Ez dut pentsatu, baina, bai, igual, bai, ez, nanik, bai, lasai, gordeko dugu, disko ateratzen den. Kantu zan? Akordetan zan? Beharko nuke lehenengo diskoaren kantu zerrenda berriro ikusi, eta pentsatu, baina nik uste,
viejo refranero egin zenuela, etzenuela hitzetan egin, ze hitzetanen pianoko bertsio magiko ura gerora egin zenuen. Han etorri ginen xatosasun mentala eta freno botatako hartan. Beraz, bat viejo refranero eta besti bola olkilloko izan zen. Bai, izan leike. Ez du goratzen. Sintetan etorri naz, Bai. Kafe asko hartu ditugu idoiarekin. Gainera, kafe zalea etzari izango. Bai, baina azken aldi zen kafe gutxi hartzen dut. Ze lar urduri jarten naz. Zin dut gauza bere esan. Gainera, aurrek urteko martxoan, ogitaratu zenuen orain orkestren ari zaren diska, de Amari de Sandar izenekoa, eta bintzat, kanpotik aldaketa bat nabari da. Musikan egi berdinak jarraitzen du hor, baina lore eta kolore duen disko batetik, zuri beltzeko disko batera pasagera, zer aldatu da, edo zer esango zenuke aldatu dela, batetik bestera? Bueno, nik uste, bigarren diskoa urten zala introspekzio momentu potente batetik. Lehenengo diska, uste dute lehenengo diskak badaukola inozentzia puntu bat, azkenien, lehenengo diska bat da, zuke sortzen dozu, elkarlanien asko Mariakin, beste artista batzuekin, eta izen zen, ordura arteko kantuek bildu, eta lehenengo disko baten, kanpora atara eta jendiei erakutzi, baina, espektatiba barik eta inungo intentzio, ez dakit, apurate inozentzia horreaz. Bigarren diskuen kasuen dana pentsau hau egon zan, bebai beste leku batetik idatzitxe, pentsaute, eta hori niretako askoz pertsonal haue. Diskorren lehenengo, entzulek ja entzun dute soinu frogako zati bat. Hori da. Gaina, divertigarria da, idoiak aldetu digu, abestia edo bestea, eta orain joko ez duena, jodu. Len. Karo. Egia da, beraz, eraman dugu, nik nahi nuenetik zatitxo bat. Hori da. Zer gainera, hau idoiare iturtu nion, Kolombian hilabete pasatxo zegoen nintzen doku bat grabatzen, idoiaren Durangoko azokan erositako jertxearekin, eta kantu hori belarrian bueltakan eramala. Baina, orain joko diguzuna kalma izango da, oker ezpanaiz. Bai. Eta, hori da, guk horrela beskatuko dizut, soinu proba gitarrekin egitolako gero pianora joango da. Zerbait jakin behar duen entzuleak, zerbait esan nahi diozu kalmaren inguruan idoia, haian dagoeneko esan da dago, edo agian kantu entzuta besterik ez duzu nahi. Gustetan jate entzutie kantue eta jarraitzea apur bat kantuek esaten dagoena ustot, ez dauela bi errolan aurkezpen handirik kantu honek. Zoaz, gure setak guztikora ideia. Kamara grabatzen ditugu, audio ere bai, beraz idoia nahi dozunean. Yo te canto esta canción, tú cierras los ojos, imagina un campo en tu interior, un silencio mudo.
Vamos a cuidar de las heridas y volver y escuchar al poeta Haley y a viejos cantautores. Donde puedo encontrar el sentido de la vida. Creo que hemos empezado a divagar una vez más. Tal vez no se trate de buscar la respuesta en otra parte. El sentido de la vida puede estar en este instante, en un instante. Si algún día te pesa la vida, respira. Si algún día te pesa la vida, recuerda que puedes volver a ese lugar donde solo se respira. Calma, calma. Hortxe ba, magikoa izan den kalma hau, idoia badator gure entrevista zetera bueltan, entzuleok, eta geroago entzungo dugu sarearena kantua, baina orain gure entrevista gunean daukagula baliatuta, entrevistarekin jarraituko dugu, Pablo. De momentu, Bai, oso ederra izan da. Wow. Niretako bai, Kantu hau kantetik beti da berezize. Zegoixoa. Nina galdetu nahi nizun, kantu honen eta orokorrean zure kantu gehienen guztien inguruan, interesgarria egin zait galdetzea, kantu honek adibidez baditu zati eso ezberdinak, zati asko ditu, baina ez da luze egiten, ez da kantu ohiko bat, baina orokorrean zure kantu askok daukaterrelako struktura berezi bat. Eta zer izan behar du kantu hon batek Idoiarentzat? Zezaie, Pablo. Ez dakit, egiz esan ez dut struktura aurretik pentsetan. Uste dute kantu batzuk eskatzeztiela estribillo errepikakor bat, beste batzuk ez. Kanta honen kasuen, hasi nintzen kantua idazten, musika eta hitzak aldi berien, gutxitan itzen dutela hori, eta ez dakite, kantu hau bada, ez usten eskatzen ezer errepikatziek, ze ustote progresiboki noiela kontetan zeo zer, ez dakite, niretako da meditazio antzeko bat kantu hau, eta holan urten zan. Gainera, diskuen Dario Barroso gitarristak grabetan dau kantu hau, eta bieldu notzen, eta berak hoiz ezazten, zauzela parte asko, parte ezberdin asko, eta ia zelan inalginun, entzulie hor mantentzeko, ez? Bai. Sí. Ez, justu horrengo galderak ez dure sorkuntza prozesuaren inguruan ziren, kontatu diguzu pixka bat, ez da zola beti modu berdinen egiten, baina bai, galdetu nahi nizun, letren sorkuntzen inguruan, badakit modu askotan egiten dezula lan, jende ezberdinarekin, baita zuk ere,
Nola bizi duzu lehen sorkuntza? Gizesan asko guztetan jate Mariakin sortzie, kantu asko Maria Osesekin sortu ditut, bere hitzekin, nire melodiekin, eta asko guztetan jat, azkenien, uste dute, itzen dutela horre ariketa ezberdin bat, bere hitzak hartu eta nirera ekarri eta nik zentzu bat topau bere hitzei, azkenien nik kantetan dutenien zeo zer transmitiru bierdot eta kantetan nabilen hori sentiru bierdot, ez? Baina bigarren diskontan ibilinaz asko barrure begiratzen eta baitzak nik idatzi ditut hitz asko, eta izen da, oso terapeutiko niretako egiz esan disko hau, orokorrien sortze prozesu dana, eta hitzonek ataratie izen da modu bat nire burue ulertzeko, eta kontetako ez beste inondako niretako, kantuetan izteko nire bizipen ezberdinek, eta apur bat barrenak usteko bierrezkue izen dela. Agian hortik, nabaritzen da, komentatzen genuen egiaren asuntoa. Ere, agian momentu iritsi da gaur aireek egingo du, edo zuk egingo duzu? Nik egingo dut, baina egi guzti esan barbarin modu, Goiurik egingo du. Kontua da, gaur Goiuri jai dauka, baina sarraskia prestutzi du, uste dut oraindik pasako dela, agurtzera, lasai, idoia, baina sarraskia berak prestutzi du, eta nik irakorreko dizkizut Goiurik prestatu dituen galderak. Sarraskia. Tira, bagoaz sarraski horrekin, eta, lehen ere entzun dugun 9 de febrero kantuarekin lotuta azten da galdera hau. Disko horrelaxea azten da, hoy es 9 de febrero, eta bukatzen da, rekordaken 9 de febrero horekin. Nolako izan da hortengo otsailaren 9, duela hilabete pasatxo izan da, ez dakite nolako izan den edo gogoratu duzun datarekin zerbait. Egon nintzen kriston gripiaz. Gainera nauken Madrilera joeteko asmue, ze aurreko urtien be egon nintzen otxaiak 9 zen Madrilen, eta oindala bi bai, kantu honek oindala 3 urte bizitako otxaiak 9 hartzen da bolan ardatzu ezela, eta aurten etxien sartute hoien. Piskat serendipia txarra da, baino, uste dut Goiurik gaur jaizuen hartuta, baina goizean gripearekin esnatu dako txaua ere. Último baile bajo el aguacero kantu ederrorretan, tupanantxiskama kontzeptua aipatzen duzu. Azalduko zen iguke, zer esan nahi duen, eta gogoratzen ote duzun, lehenengo aldiz noiz entzun edo nola entzun zenuen? Idatzizten, Kolonbian egon nintzen 4 lagunekin batera, erosi ginen gitarra hori bat, eta ibili gitzen hilebetez bidaiatzen Kolonbiatik, eta orduan bidaian ezagutzen gen jendiek izten zuzkun mesutxuek idatzitxe gitarra horretan. Eta Kartagenako poeta batek idatzizten gitarran tupanantxiskama eta azalduzten apur bat hitzonen esan aixe, dala agur esateko modu bat ketxua hizkuntzan agur hitza ez daukiela, dala laster arte, eta hitzonek hori esan gure dagoela. Zepolita. Entre el agua y el cristal, una asíntota perfecta. Aipatu duzu poeta bat, gitarra horretan mezua utzi zuena. Kalma bestian, zun dugu, y a escuchar al poeta Halley, a los viejos cantautores, aipatzen duzu. Poeta Halley, Love of Lesbian taldearen disko batin izenburua da, baina los viejos cantautores, esango dugu ez dakit, Silvio Erez gain, bertsionatu duzulako, badakigulako gustoko duzula, duela bi egun edo batzoko story batean ere ari zinen, ojala kantatzen, baina zein dira beste kantautore zar horiek? Serrat, kantautora asko bai, Mercedes Sosa, ez dakit, haute barkatu, ez dakit, ezberdinek. Eta bi abesti naztu ditu orain. 9 de febrero, el concierto ha terminado y estoy sola en el hotel, eta La Castellana, de 4 hermanas era la mayor. Zer esango luke emakume horrek kontzertu baten ostean hotelean ikusiko bazintu kamara txiki batetik? Ez dakit, egiz esan, bezarkada bat emun, seguro. Esan ez dakit, baina in hori. Una flor
Ze gauzak unkitu nau galdera irakurri dudanean lehen Goiurik utzi dudalako, eta unkitu nau erantzunak ere bai. Ze gauzak. Ba, uste dute sarraskia orezko matrikularekin gainditu duela Idoiak, eta bide batez sarraskia orezko matrikularekin gainditu duela sarraskia prestatu digun Goiuri Ezeiza Arandiak ari azken lau galdera hoen merito guztiak. Baino, Pablok baditu galdera gehiago Idoiarentzat. Bai, bueno, epatzea lehenengo diskoa Ilun eta Bar Euskal Herrian grabatu zenuen, baina bigarrenerako Madrilera egin zenun salto, El lado izquierdo estudioan grabatu zenun, Dani Richterrekin, eta ekoizpen musikalean Sergio Baldeita, Carlos Sosa eta zuzeu izen zineten. Tartean, entzule askok izango dute zure CD-a fizikoki eta besteek erosi dezatela ja, baina izen pila bat topatzen dituzu eskerretan. Nola da? Inbeste jende eta gaina jende maila oso altuko jendearekin lan indazu, nola da guzti horren gainetik, ez? Hori zuzentzea. Jo, izen da oso esperientzia aberasgarri zen iretako, asko disfruta dut, egiz esan, jende askok parte hartu da zuzenien diskontan, baina oso erreza izen da. Jende honek oso erraz indaudana. Ustot guztira 6-7 musikari egon dila tartien, Elvira Sastre idazlie, Maria, Jose Rasenperena musikarixe, jende mordo bat. Mimo handiz indako zehose izen da, prozesue luzie izen da beba, eta horrek, ustot errestu dauela, hainbeste pertsona koordina alizeteko, eta niretako ederra zentzu horretan. Azkenien bakoitzak jarri dauelako bere aletxue, bere magia, bere artie, eta hori usteot ikusten dela, entzuten dela diskontan. Bai, diskoan grabatu den jendeak, eta baita gaur egun daramazun taldearekin, nabaritzen da giro ona dezuela, edozein kontzertutara joan, eta ikusten da bertan ere oso ondo pasatzen dezuela goian. Bai, guztiz. Kontzerturo esaten dut, muten daue enazela bape originala, baina eske benetan kontzerturo pentsetan dut musikak emusten gauza honenetariko bat izen dela gertu dauketen jendie, gertu aukitzie, taldie, kristona musikalki zer esango zut, nik asko miresten ditzudan musikarisek diez, baina batez be, esan dozune dauela kriston roi ona eta oso babestu sentitzen azela. Azken galdera bat eta pianola biareko zaitugu. Zer esango zenioke, 2021 edo aurretik diskoak atera aurreko Idoiari? Jarraitzeko, bere intuizioaz erabakizek hartzen eta enotzen esango ezer. Itxiko notzen gauzak itzen uste eta gure dagoen bezala. Balio ditu nahi. Idoiari bigarren kantu bat eskatuko diogu, oraindik 12 bidean minututxo batzuk izango dugu bera gurera ekartzeko, baina sarearena joko du, eta ez diogu galdetuko oraindik sarearena arengatik, akaso bueltan bai. Entzuleok normalean esango nuke zuekin Idoia eta sarearena, baina soinu proba egiteko astirik izan ez dugunez, Idoia jo mesedez pixka bat pianoa. Eta kantatu gainetik pixka bat, Idoia. Nahi duzunean. Arditzaun aulki hutsak ta zor dezaun aulkioko bat bihurtzeko zuen hutsuneak bizindar. Arditzaun aulki hutsak ta zor dezaun
uste dute nahiko izango dela entzuleok, bueno, Idoiaren talentuarekin asko ez da egin behar, beraz, nahi duzunean Idoia, sarearena, kamarak prest dozkagu, Imanol Irati, dena prest, nahi duzunean Idoia. Marearen alde egin dugu ihes, sare gabearen kate gehiago daude, gaueko arien babesean baren, sare gabearen kateatuago gaude. Jakin nahi nuke zerk irensten gaituen, argiak pizten dituen arren. Gau ilunetan nola itotzen garen, urik gabeko putzu baten. Minak elkar lotu gintuen, elkar maitatzen jakin gabe. Sare gabearen kate gehiago daude, sare gabearen kateatuago gaude. Gero eta argiagoa gure begiak, gero eta aske gure aurpegiak, eta jolas honen erdian, ez daukagu kartarik manga azpian. Ego estutzen gintuzten aria, gori itxutzen gintuen argia. Eskaini dazu azken dantzaldia, dantzan betetzeko gure urariak. Eskainiko nizuk azken loaldia, amestuz osatzeko dantzaldi berri bat, dantzaldi berri bat. Marearen alde egin dugu ihes, sare gabearen kate gehiago daude, gaueko arien babesean bare, sare gabearen kateatuago. Tararararara, tararararara, eskerrak oraindik elkar zaintzen dun. Idoia Zurmendiren sarearena, badator gure entrevista setera, egia esan azken minututxo hauetan eta gero. Nondik tira eta zer esan ere kosta egiten da, baina tira, nik uste asmatuko dugula nonbaitetik ere azken minutu hauek baliatzen. Vine a esta tierra lejana para encontrar mis palabras. Vine en busca de calma y de paz.
Tierra que sana y salva, tierra que abraza mi alma, que ama tan libre y aguarda sin adiós. Bueno, nik eta bain eskerrik asko Idoia. Enegarren ez hemen gure laborategian pianoa eta gitarra jotzen aritu zarelako. Lehenago ere elkar topatu dugu. Bueno, Euskal Herriko Abes Batzak gaztearekin duela aste gutxi. Estrenatu eta kaleratu dituzuen kantu bien engrabazioan eta horren sorkuntza prozesuan. Durangoko azokan bizilagun izatea aurkitu zaio. Gauza asko gertatu dira, baina egia esan plazerra da. Inork ikusiko balu, eta ikusi du, gure kamaren bitartez, zuk iritsi, gitarra bat hartu, jo, eseri, pianoa jo, abestu, sentxoz izango luke dena errez gertatzen dela. Ez dakit hain errez gertatzen den zugan, zuk hain errez bizi duzun, baina inoiz hemen eserita egontzarelako, taritu garelako izketan antxitateaz eta bestelako gaietaz, sentxoz ematen dit, jotzen pakea handia topatzen duzula. Bai, guztiz. Aber, oso etxe sentitzen dut bai, askotan etorri naz, eta oso gustora gotenaz beti, eskerrik asko zuei, gaurkoen be hain goxo hartziarren, baina bai, egiz esan aurrekoen aukinen kontzertu bat, eta etorri jaten gizon bat, eta esasten jo, eske, ze lasaixe zaren, lasaitxasun transmititzen dozun, ez, eta nik esaten notzen Carmeni, jo, super urdurixen ni, baina transmitiruten dutena da lasaitxasun eta oso kurioso pentsatan jat, baina egize da, igual lasaitxasun hori topetako moduen, nire modue badala jotzi eta kanteti orduen, bai oso lasai sentitzen az kantetan. Tan bonito es recordarte. Jarra izazula lasai kantatzen, jarra izazula bisitek egiten, gurekin kaferik gabeko kafeak hartzen, kantuak elkarbanatzen, eta topa gaitezela bidean. Idoia Surmendi, mila esker eta laizter arte. Eskerrik asko zuei. Eta eguerdiko 12 bueltan ditugula, guretzat agurtzeko ordua Pablo Zurutuza datorren asteazkenera arte. Bai. Datorren asteazkenean gurean izango ditugu. Xendra taldeko kideak, eta Eire Maia Manterola, zu okerrezpanaiz bihar arte. Bai. Entzuleok, bagoaz eguerdiko 12 bueltan informazioaren txanda orain txemen naiz irratian, bihar arte, ondo izan. Qué bonito es volver a ti. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.